Nolabait bideratu du leloak berak, ezta? Bideratu du. Hemen talde bat ikastolatik ateratakoa, UATS taldea, zegoen alde batetik eta pentsatu zen egokia, orain arte ikastolaren izenean hainbat herri eta bisitatu dituzte, hainbat txapelketetan eta ikastolaren izena eraman dute, Orioko ikastolaren izena, eta pentsatu da nolabait hoiei aukera ematia, kilometroak tokatzen zala eta hoiei aukera ematia kantua egiteko, interpretatzeko eta bar. Eta orduan doinua egin du, betidanik lagun izan dugun Julen Alonsok, eta hitzak Nerone jarri nizkion, herria txikota hortatik abiatuta, arrantzale giroan osatutako letra bat, ezta? Baina, nolabait leloa berak ere uzten dunez, pixka bat, esan nahi zabalago baterako, nolabait olako beste filosofia orokor bat eukidet burun, ezta? Kantua idazterako. Baina, betire arrantzale giroa isladatuz edo. Gure asmoa hori da, gustokoa izatea, Julenek hasteko doinua egintzun, alde batetik, eta bazaukan harin ritmo bat. Trikitixatik abiatu zen, eta harin ritmoa hor dauka. Gero, letra esan egin behartzen, nola baite, hor letrak ere bere garrantzia izan dunez, inda pixka bat, alako erdibideko bat, ez da? Baina, nik uste ritmoa nabarmen agertzen dela, eta uste nahiko kutsagarria gelditu zaigula azkenian estribiloa, eta guk behar gendun, jantzi gehiago behar gendun instrumentalki, ez da? Gure instrumentu saila nahiko urria zenez, behar gendun jende gehiago, gitarra bat, baju bat, bateriak eta bat. Eta pentsatu gendun, galdetu ziaten ia oriotar jendearekin egiten alnun, eta nik, esate baterako gira naiz izeneko talde hori miresten dut, ezta? Entzun izan diet, eta oso gauza finak eta egin dituzte, rock munduan, rock ez dakite ambientala edo nola esaten dioten, agian hanka sartuko dute estiloarekin, baina hori ez, instrumentala, eta pentsatzen duen horiek ongi ulertuko zutela guk egin behar genduna, ezta? Eta haiek izan ditugu bide lagun. Elkar ezagutu gabe, musikalki inoiz elkarrekin aritu gabe, baina bat egin dugu eta nik uste ondo gustora. Grabaketa prozesua hori berek esango izue, ezta? Nola bizi izan duten, baina azkar egin behar izan du da, jakina. Asteburu baten, egun baten grabaketa, hortarako urtean zehar ere inditugu gure frogak, inditugu etxean demoak edo, eta hortik abiatuta, gero nahiko lana ondo osatuakin jongera estudiora. Aitu musuko abitza guaztik herria txikota, mutiloetan amarratuta, zenbat lezakekon da. Aitu musuko abitza guaztik herria txikota.